datuak emango dizkigu, eta espero dugu berehala hasitzeko aukera izatea. Gaur martxoak 20, udalbatza dugu eta eguneko aztergaien zerrendan 8 puntu jugu. Eta hasingo gora. Lehenbiziko gaia idazkaritzatik heldu da eta 2002ko otsailaren 24, martxoaren 11, apirilaren 13, apirilaren 28 eta abuztuaren 24ko bilkuretako akten irakurketa eta onarpena bidezkoa bada. Atzo bozeramaile bileran elkartu ginenean, ikusita hainbeste akta direla, aipatu genuen, proposatuko dugula behintzat inork zuzenketarik edo harrik espadu orain ok onartzea eta gero epe bat emango dugula zuzenketaren bat topatuko balitz egiteko idazkaritzari adierazteko. Ni proposatzen dizuet, idazkariarekin hitz egin nuen, eta proposatuko dizuet adibidez apirilaren 20, esaten dut referentzia bat emateagatik, ez? Hala gertatzen baldin bada. Ez dakit norbaitek bai duen harrik, bai? Nik jaso ditut aktak, eta nik ez dakit ogesten ikusten, edo akta hauek ez daude erderaz euskeraz itzulita. Daude interventziak euskeraz, itzuli gabe erderaz, eta erderazkoak itzuli gabe euskeraz, ginenetan. Ez dakit hau politika berri bada, edo beste zerbait dago. Idazkaritzatik uste dut argibidea finkatu dela, irizpidea finkatu dela eta legearen araberako plantamendu bat dela. Aktak dira transkripzio zuzenak, hitzez hitz, eta reglamentoak esaten du reglamentoak, 25/1988/1986. Eta hori esaten da, hizkuntza bakarrean egin daitekela, esan nahi. Eta nola transkripzioa dan,
bakoitzak bat duen hizkuntzan. Orduan itzule, nahi izan eskero itzule daiteke, baina ukein deuna gaina ikusita dagoen atzerapena aktekin ikusi deu, ja bizkortasun pixkat eman bat zaiola gaiari eta gu horren kontra ez gaude, baina gero web horrian jartzen danean, nola jartzen da? Dena daukate posibilitate ikusteko, jakiteko norbait elebietan edo elebatean bakarrikan. Eta reglamentoa ez da, reglamentoa nungoa da, udaleko reglamentoa edo ez da, niko baina arte edo eskatuko nundeke horrela balin bada, ez da egite, edo por ejemplo, CD batian, aktak, hau da, zuzenian hartutako aktak entregatzea. Hau da, hitz egiten dara, zuzenian. Nik, barkatu, ez dut gaia moztu nahi, minon, bozeramaile bilerak egiten jugu hain zuzen ere, bezpera, utziko didak esaten? Hain zuzen ere, atzo, elkartu ginen bozeramaileak, pentsatuz, bueno, udalbatzari zegozkion gaien prestaketan aritzeko. Bueno, orain hori proposatzen balin bada, egingo da proposamena, jasoko da, eta aurrera, ez? Josu, ez dut eztabaidarako asmori. Ez da eztabaida. Nola ez dut eztabaida? Bada eztabaida? Guk, hola planteatuta gu astentzia joango ditu. Porque iruditzen zaigu, elebitan inbier dira lauzak. Punto. Punto esaten azten balin bagera igual, ez da baidan hasiko gora. Vale. Hombre, mesedez. Kriterio bat erabili da, azalpen bat eman da. Nik uste dut hiztunen eskubideak errespetatzeko badago asmoa, eta orduan, ez dut arazorik ikusten. Barkatu, uste dut gai honekin horrela hasi behar balin badugu, a ber, Josu, atzo bazegoen asunto berri hori... Barkatu ez, barkatu. Atzo bazegoen asunto berri hori. Eta bozeramaileak elkartu ginen. Eta ez ditut ire hitz ez dizkiat... Zuk ere bazek esun, hau jakin da, nik ezke ez duen... Barkatu. Neri ez gogoratu nire egitekoak, mesedez. Ez duk atzo zantzenuna ez dut hemen esango. Bale? Normalia. Eta mesedez, zentratu gaitezen. Bale. Mesedez, zentratu gaitezen. Gauza bat da, hemen onartzen dana, eta gero bestea web horrian zintzilikatzen dana. Eta baina arte nik ez dakit nola egin dan. Baina gogoratu nahi dizuet, 2021ko aktak oraindik onartu gabe daudela. Eta martxa hontan, legealdia bukatuko da, eta aktak onartu gabe ongo dira. Ez dakit, konponbide bat eman bartzaio nahi, eta gauza nire ustetan, aktak onartu behar dira lehenbailen dauden bezala, eta gero web horrian zintzilikatu behar dianean, itzuliko dira. Ez dakit nola ikusten dezuen, zuek hemen erabakiak zuek hartzen dituzue. Vale, bai, bueno. Perdón. Ez, gure taldearen botuaren justifikazioa egiteko, Gorkak esan duen bezala, idazkari jaunak esan duen bezala, 2021etik ere badaude aktak onartu gabeak, gaur bost udalbatzako akta ekartzen dire onarpenera mahai gainean, eta gai honi buruz uste dut lehendik ere hitzeginak gaudela, ez da bidezkoa funtzionamentu hau. Aktak, Gorkak edo idazkari jaunak esaten duen bezala ulertzen dut udalbatza batetik besterakoan onarpenera ekarri beharko liratekela, eta ez urtebete berandugoko aktak, zeren aktaren konprobazioa egiteko bideotara jo beharko genuke guk ere. Zeren ez gara akordatzen bost udalbatza ezberdinetan, eta oraindik gainera jakinda atzeragoko beste hainbat udalbatza ere, udalbatzetako aktak ere jasogabe daudela, zer esan eta bozkatu genuen une bakoitzan, nola berretxiko dugu orain aktaren zuzentasuna, ez bali madugu hartzen, 4 ordutako bideoen
konprobazio bat aktan jasotzen duenarekin. Guk ezin dugu ziurtatu ongi daudela, ez bari madugu, 5 akta hauetako bakoitzaren bideoak ikusi eta konprobatzen, zeren ezinezkoa zaigu akordatzea. Zer esan genuen, gaina transkripzioa baldin bada ulertzen dut ongi dagola, baina ezin dugu guk konprobatu. Konfiantza egin beharko dugu langileek egin duten lanarekin, baina ez eskatu aldeko bozka bat ezin dugunean konprobatu esandakoa eta jasotakoa gauza bera den. Oso ondo, EH Bilduk hitzartu nahi du. Eskerrik asko. Zuzena iruditzen zaigu eta idazkari jaunak esan duen moduan, aktak berez izaten dira gertatutakoaren transkripzio zuzena eta literala, eta horietakoa da erabilitako hizkuntza. Ondo iruditzen zaigu, eta idazkari jaunak esan duen moduan, gauza bada akta moduan jaso egiten dena, eta beste gauza bada publikatu egiten dena. Hemen badago kontu bat elebietan egingo balitz, guk eskatuko genuke zehaztea zein izan den, erabili izan den hizkuntza. Hau da, interbentzioa egiten baldin bada, esatea, ondorengoa euskeraz hitz egin zen, eta erderaz jartzea, lo que se suscribe lo ha traducido el perito tal. Eta agertzea jasotakoa dena delakoak itzuli du. Eta gure planteamendua da, izango da, bozeramalen bileran epe bat, eta alkate jaunak izan den moduan, epe bat jarrita zuzenketak egiteko, eta guk, printzipioz, alde gaude, aktak, irizpide horren arabera, eta zerbait, ikusi dugu, eta jakinarazi dugu, akatzen bat aurkitu dugula, zuzenean jakinarazi diegu idazkariari, pasatuko diegu, eta ondo. Bestela, irizpidea zuzena iruditzen zaigu akta biltzeko modu horretan. Perdón, yo quería intervenir. Bai, nik hitza hartu nahi nuen. Bai, hitza hartzeko beharra dut, barkatu. Bai, 17 hitza hartu dezakegu. Nik hitza hartu behar dut esateko nik ez duela euskaraz hitz egiten eta ez duela ulertzen, eta beraz nik ezin dut onetxi ulertzen ez duen akta bat, eta abstenitu egingo naiz, baina ez da soilik hori. Nik esan dudana, gaztelaniaz dagona, berretxi dezaket, ala ez, baina nik esan dudana euskaraz dago, batzuetan. Nik esan dakoa, beraz nik ezin dut alde bozkatu. Beraz, abstenitu egingo naiz momentu. Bai, orduan, ondo iduritzen balin bazaizue, egin beharrekoak eginta, zuzenketarako epea ez bozeramaile batzordea zen, ni behintzat ez dut uste eginkizun hori bozeramaile batzordearen eginkizuna den, baizik eta zuzenean udal idazkaritzari adierazi beharreko zuzenketak, proposatzen dizuet apirilaren 20an, erreferentzia bat hartziagatik. Eskertzen dut gogorarazteagatik zein den funtzionamentu ona, badirudi eta batzuk ez dakigula zein den. Eta gogorarazi nahi dutera berian, fede ematen duen funtzionario izaten dela udal idazkaria. Beraz, sinatzen duen akta udal idazkariak fede ematen duela. Baina hori, legealdi bukaerako, ez dakit, zenbagarren plenoan gogoraraztea ba. Soberan iduritzen zait. Orduan, iruditzen balin bazaizue, proposatuko dut agertutako akten aldeko bozka, kontrakoa edo abstentzioa. Beraz, onartzearen alde. Kontra, abstentzioa. Eta egin beharreko zuzenketak egingo ditugu, eta gero argitaratzeko egin beharrekoak ere bai. Eta atzoko bileran esan nuen bezala, 2021koak izan ala, zuen eskutan jarriko ditugu, eta 2022ko beste bat, oker espaldi manago, jarria dago, denok denbora gehiago izan dezagun. Ondo iduritzen bali mazaizue, bigarren gaiari
Eutsiko diogu, edo ekingo diogu, eta Gipuzkoako Ogasun eta Finantza Departamentoa eta Hondarribiko Udalaren arteko informazioa elkartrukatzeko esparru hitzarmenera atxikitzeko proposamena. Mariari emango diot hitza, gaia pixka bat azaltzeko, eta gero interbentzioen hitzartzen txanda zabalduko dugu, eta bozketa egingo dugu. Eskerrik asko, Txomin. Esan dezun bezala gaur ekartzen dugun hitzarmen hau, aurretik ja sinatua genuen hitzarmen bat berritzea da. Erakundeen arteko lanketa beti da positiboa, eta kasu honetan erakundeen arteko lanketa honek ekarriko du zerbitzu efizienteagoa eskaintzea herritarrei. Udaletxeko teknikari lanak kenduko die, baina baita ere herritarrek informazio gutxiago ekarri beharko dute, adibidez diru laguntzak zuritzeko orduan, eta bar. Beraz, gaur proposatzen dugunak, pentsatzen dugu simplifikazioa eta arintasuna eskiniko diela herritarrei elkarti eta bar, positiboa izango da, horregatik proposatzen dugu udalak hitzarmen hau sinatzea. Bai, hitzartu nahi da? Ez? Bozkatzari ekingo diogu. Beraz, esparru hitzarmenera atxikitzeko proposamenaren alde? Kontra? Abstentzioak? Onartu. Gaurko hirugarren puntua berri ematea da, 2022ko aurrekontuaren likidazio dekretuaren berri ematea hain zuzen. Maria, zuri emango dizut hitza. Eskerrik asko. Gaurkoan likidazio dekretuaren berri ematea da, eta esan aurreko urtetako aktak begiratzen aritu naiz, ikusteko nola junden berri emate honen elkarrizketa taldeen artean, eta zenbaki gordinak dira dekretuan agertzen direnak, eta beharrezkoa ikusten dugu kontesto batean jartzea, jakinda bakoitzak gero zenolako irakurketa egiten duen dekreto honen inguruan, eta nola pentsatzen duen denok egingo dugula, guk ere gure irakurketa egitea beharrezkoa ikusten dugu. Irakurketa baino gehiago, agian emaitza oso teknikoa da, eta informazioa objektiboa, beraz, honek esaten duena da, 2022 urtean 24 milioi euroko aurrekontua gutxi gora bera onartu genuen, sarrera eta gastuetan noski, eta likidazioa dekretuan agertzen den bezala 100% gauzatu du udalak hasieran onartu zen aurrekontuari begira. Beraz, pentsatzen dut gero etorriko diren mezu horiei erantzuna lehenagotik emanez, esaten herritarrei diru gehiago kobratu diegula bueltatu zaien zerbitzuen kontra, hori ez da horrela izan. Jaso den 100% gauzatu eginda hasierako aurrekontuan. Beste gauza bat da, altxortegi gerakinarekin, sortzen zaigun gero eztabaida ero iritzi aldaketa horiek, gure ustez ere altxortegia handia da, gastatzeko eta inbertitzeko proiektu asko ditugu denok buruan eta gure ekintzetan aurrera eramateko asmoarekin, gero aukera izango dugu kreditu aldaketan, baina baita ere, joan den urtean, baina altxortegi gerakina bajuagoa da, beraz nik uste dut tendentzia bat aldatu egin dela eta hortan jarraitzeko asmoa daukagu.
Beraz, gure aldetik esan behar dugu, likidazio dekretu honek esaten duena da, hasierako aurrekontua, aurreikusten genuen hori gauzatu egin dela, hori ondo positiboa dela uste dugu, altxortegi gerakina gutxitu egin da, beraz tendentzia bat aldatu egin da, eta horrekin pozik gaude, eta aurrera begiratzeko edo etorkizunera begira, gehiago eta ondo eta erantzunkizunez inbertitzeko asmoa ere hor daukagula. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maria, hitzartziak, bai, Igor? Bai, mila esker. Gure interbentzioa hasten zen aldaketa bat eman da. Aldaketa bat eman da hitzetik hasten zen gure interbentzioa. Aurrekontuko eragiketaren emaitza 120.000 euro negatiboan lehenengo aldiz gu behintzat udaletxe honetan gaudenetik ematen dela. Hortik hasten zen. Eta datuak errepasatzen ditugu guk ere, eta altxortegia aipatu du Mariak, eta 2015 urteko altxortegi gerakin gordina 37,9 milioi ingurukoa zen, eta urtero aipatu izan dugun bezala altxortegi gerakin hori Txomin alkate denetik haundituz joan da, aurten 62 milioi euro eskaxera arte. Aurreko urtean baino 120.000 euro gutxiago. Hau da, gaina jo zuen 2021 urtean 22 milioi euro 62 milioi euro barkatu 75.000 eurotan geratu zelarik. Hortik hasi behar genuen gure irakurketa. Eta pixka bat erantzunez, egia da 2022 urtean edo 2022 urterako onartu zen hasierako aurrekontua 24 milioi eurokoa zela. Baina 2022ko aurrekontua etzen 24 milioi eurokoa. Zeren gaurko puntuetako bat dugun kreditu aldaketaren proposamenak aurrekontu bihurtzen dira. 2022ko aurrekontua ez da 100% bete. Nik uste dut akats bat litzatekela esatea 2022ko aurrekontua 100% bete dela. Inondik inora ere. Eta altxortegi gerakina mantendu egin dela gutxi gora bera esaten dugu, eta hori aitortzen dugu, noski hasieratik. Baina, klaro, zein da gauza? Lehendik ere, eta aktak errepasatu dituzula esan duzunean, aipatzen genuen urteroko batazbestekoa altxortegi gerakin gordinean 3 milioi euro terdi inguru aztea zela. Kasualitatez, gogoratuko dugu hemen gauden guztiok, eta baita herritarrek ere, 2022 urtean, gaztelu bat erosi dugula, aurre ikuspenetatik kanpo zegoen gaztelu bat erosi dugula, eta kasualitatez ze kopuruko inbertsioa egin dugun 3 milioi euro terdiko inbertsioa egin dugu aurrikusita etzegoena. Gogoratzekotan gaiaz mintzatzen hasi ginenean alkate jaunak aipatzen zuena zen berak ez zuela ikusten. Gero adostasunera iristeko aukera eduki genuen, baina gaia planteatu zen lehenengo bozeramaile batzordean, kateak aipatu zuen ez zuela ikusten. Beraz, aldaketa bat ematen dela aditzera ematen dugun horretan ere, ez da kudeak eta aldaketa bat eman, baizik eta espero ez genuen gai bat mahai gainean jarri dela eta horri baliatuz
gastatu ditugu 3 milioi euro terdi gehiago 2022 urteko ekitaldian, eta beste urteetan bezala ohiko gastuak eta sarrerak normalki 3 milioi euro terdian sobratuko litzaizkiguke, baina izan dugun ezohiko inbertsio horri begirakoan ekilibratu egin da balantza. Beno, aitortzen dugu aldaketa badagoela emaitza hauetan, noski, baina ez kudeaketan, ez da aldaketarik egon, eta ez baldin badira inbertsioak egiten ohikotasunean Hondarbiko herritarrek ordaintzen duten zerga bidez jasotzen duguna, ez diegu itzultzen zerbitzuetan herritarrei, baina hori da egin dezakegun irakurketa eta aipatu dezakeguna gaur hemen aurkezten zaizkigun datu hauekin. Eskerrik asko, Igor. Bai, Josu. Bai, bueno. Vamos a marchar. Bueno, se nos presenta una liquidación. 2022ko aurrekontuaren likidazio bat agertu zaigu, eta honek aurreko urteetako likidazioak biltzen dituela ikusten dugu. Bertan, 61 milioi inguruko kontuak dauzkagu, bertako altxortegian gutxi gora bera. Gordinean, 61.700.000 inguru. Eta erantzunean, 7.700.000 euro ingurukoa daukagu. Hori da aurkezten zaiguna, kasu honetan. Eta hemen, badakigu, prozesu oso baten bilketa izan dela hau. Eta horrelaxe esan izan dugu, sarritan hemen, agertzen zaigun esaldia, kasu honetan, hau ikusirik da, hau guztia positiboa dela. Baina, zeren bizkar da hori positiboa? Horrek erakusten du, egin diren aurrekontuak, egin diren proiektuak, egin ditugun proposamenak ez direla gauzatu hainbat urteetan. Hau da, guk hor dauzkagu altxortegiko gerakinak, eta oso ongi, baina gure herritarrak beraiei agindu zaien zerbitzurik gabe geratu dira hainbat urteetan. Esate baterako aparkalekuak. Hondarribian, duintasuneko aparkalekua behar dugu, jendak ez daukak autoan non utzi. Hori bai, altxortegia beteta daukagu, baina aparkalekuerik ez, hori argi dago. Mikrobusaren gai famatua. 2007an hasi nintzenetik hor daukagu bueltaka gai hori, etengabe. Eta ez daukagu oraindik ere mikrobusik, izan badezkagu 62 milioi altxortegian, baina ez daukagu gure herritarrei zerbitzu eskainiko dien mikrobus zerbitzu txiki hori. Baina, bueno, diru hori udalean badago, Mendeluren gaiari heldu nahi diot orain. Orain badirudi, hau, plan bereziak hartuko duela, baina hainbat urteetan, hor partidak egin dira, hainbat urtetan bete ez direnak, exekutatu gabeak. Etxe bizitzak. Hondarribian, 52 alokairu sozialeko etxe bizitza daude bakarrik. Mulieten gehienak eta 16 hemen Kandidoetan edo, Kandido Isaseta kalean, markatu. Eta hor ikusten dugu, ez daukagu alokairu sozialeko etxe bizitzarik beharrezkoa eta herritarrek hainbetetan eskatu digutena. Hori bai, 62 milioi altxortegian. Mendelu auzoaren eraldaketa eta transformazioaren aipatu dut. Hirugarren adinekoen gai, hor daukagu kasino zaharra. Kasino dagoen moduan dago. Eskari zabala eta handia daukagu. Bertako taberna martxan jarritzeko eskatu zaigu, baina ez diogu honei aurre egiten. Kirola. Futbol zelaia. Bere garaian aipatzen zen hor zelaia berritu beharra, baina ez ginen gai izan hori ere exekutatzeko. Izan ere bere garaian, bertan, etzen egin gero epeak bukatu ziren eta epezkanpo geratu zen, beraz, zintzirik geratu zen hori ere.
Bai, Josu, barkatu. No, estoy... Ez, nik irakurketa politiko bat egin nahi dut. 62 milioiek zer esan nahi duten adierazi nahi diet herritarrei. Hau, irakurketa politiko bat da, plenoan egiten dena. Izan ere, hemen egin behar dut hori. Manekien hori esango zion. Alkateak dio, ez dizut ezer esan, oraindik ez didazu utzi ezer esaten. Argiago esan behar dizut? Bueno, entzun mesedez, dio alkateak. Errepaso bat egin behar duzu hainbat urtetan, utziko didazu galdera bukatzen, ezta? Erantzuteko lehenik galdera entzun behar da. Gero, erantzuten da zure asmoa, zer da? Hauteskunde programa eta legegintzaldi baten errepaso osoa egitea hori da zure asmoa? Galdera da, Nik kalkulatzeko gutxi gora bera, ea plenoak 3 ordu edo 6 iraungo duen. Ez, berala bukatuko dut. Bai, bukatu behar duzu. Bueno, zerbitzuak eskaintzeaz ari gara gizarteari eta bertako herritarrei. Eta hau guztian nondik dator? Bueno, hor adierazpenak egin dira, alkateak esan du, 2022an hainbat programa agertuenak, eta hau, EAJaren programa zen duela 4 urte egingo zuela egindu zuena. Dirua badugu, baina programa ez da garatu, ez da exekutatu. Kontua ez da gure altxortegien diru eukitzea. Hemen helburua da herritarrek beren zerbitzua jasotzea. Horretarako ordaintzen dituztelako beren zerga. EH Bilduk? Perdón, como empecemos a hacer comentarios... Barkatu, baina denak iruzkinak egiten hasiko bagara, behar bada pleno hau luzatuko zaigu eta beste zerbait bihurtuko da. Ez, bakarrik esateko ez dugu errepikatuko. Gu ere oso kezkatuta gaude altxortegi erakinekin eta iruditzen zaigu aurrera begira planteatu beharko genuken irtenbide bat emateari. Egindako kritikekin bat gatoz oro har. Eskerrik asko. Mila esker guztiei. Eta eman dugu likidazio dekretoaren berri. Bai? 4. puntua. Etxez etxeko laguntza zerbitzu emateko kontratuaren luzapen proposamena. Eta orain, Gotzoneri emango diotitza. Bai, eskerrik asko, Txomin, arratsaldeon guztioi. Gizarte zerbitzuen euskal sistemaren esparruan, etxez-etxeko laguntza sistema gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazio eta zerbitzuen zorrari buruzko 185/2015 dekretuan menpekotasuna egoeran dauden pertsonei buruzkoan ezarritakoen arabera dago zuzenduta. Etxez-etxeko laguntza zerbitzua asistentziala eta prebentzio zerbitzua da, eta pertsonari bere etxean egoten laguntzen dio. Arreta pertsonalerako eta edo etxerako laguntza eskaintzen du. Etxe bertan geratu alizateko eta komunitatean integratzeko isolamendu egoerak saihestuz. Zerbitzu honen helburuak hauxe dira. Narriadurari aurrea hartzea, autonomia galera hobetzea edo konpentsatzea, norberaren zaintza eta ongiezatea bermatzeko beharrezkoak diren jarduerak egiteko edo etxeko ingurunea bizirrigarritasun baldintza egokietan mantentzeko laguntza emanez, arreta sare naturala osatzen duten zaintzailei laguntza ematea, pertsona beretxean mantentzen laguntzea eta segurtasun sentimentua indartzea, erabiltzaileek bere komunitate ingurunean integratzen laguntzea isolamendu eta edo bazterketa egoerak saihestuz, krisi egoeretan beste baliabide batzuk edo beste zerbitzu batzuen eskuarteak eskadizkarten premiak egoerak detektatzeko elementu gisa balio izatea. Gaur, etxez-etxeko laguntza zerbitzuaren kontratua osatzeko proposamena dakargu. Gobernu taldeak zerbitzu horren aldeko apostu egin du aurrekontua handituz, izan ere, gure ustez lehentasuna da etxez-etxeko kalitatezko laguntza zerbitzua eskaintzea, gure helburu nagusia herritarren ongizatea baita, kalitatezko zerbitzua unibertsala eskainiz. Hori dela eta, zerbitzuaren prezio publikoa arautzen duen ordenantza onartu genuen, eta ondoren zerbitzuaren kontratazio plegua. Eta zerbitzuaren aurrekontua 167 handitu zen azkeneko lizitazioan. Uste dut, esanguratsua dela, Hondarribian kalitatezko zerbitzu baten alde egin dugula apestua frogatzeko. 2022an
9.922 esku hartze egin dira zerbitzuaren 88 erabiltzaile arreta pertsonala emateko. 686 esku hartze etxeko zerbitzurako izan dira. 58 esku hartze jarraipen eta kontrolerako. Eta 14 eskatu dira garbiketa berezietarako. Gogoratu nahi dut etxeko laguntza zerbitzua etxean ematen dela, langile kualifikatuekin eta gainbegiratuen bitartez, prebentzio, prestakuntza, errehabilitazio eta arreta jarduerak eskaintzen dizkiela ohiko ingurunean egoteko edo egokitzeko zailtasunak dituzten pertsonei eta bizikidetza unitatei. Datorren irailaren 6an etxezitzeko laguntzaren zerbitzua emateko kontratuaren luzapena bukatzen da. Eta gaur egun kontratu duen enpresa zaintzen da. Enpleguan jasotzen den baldintzen arabera, ematen ari dira zerbitzua eta zerbitzuaren prestazioaren balorazioa egokia da. Kontratuaren 4. klausulan jasota dagoenez, zerbitzua emateko epea urtebetekoa izango da 2021ko irailaren 6tik zenbatzen hasita eta gehienez 2 luzapen izan daiteke bakoitza urtebetekoa. Beraz, urte berezia denez eta kontuan hartuta funtsezko zerbitzua dela ikusita eta gainera balorazioa egokia eta aukera dugula urte gehiago luzatzea, hauxe proposatzen dugu. Sektorik publikoko kontratuen legearen 2. xedapen gehigarriaren arabera, kontratazio organoa udalbatza edo osoko bilkura da, eta martxoaren 23an batzorretikan pasa genuen, eta beraz horregatik ekarri dugu gaur udalbatzara bozkatzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, hitzartu nahi da. Bai, Igor. Bai, mila esker. Bueno, etxezetxeko laguntza zerbitzua guztiok badakigu uste dut hemen gauden guztiok partekatzen dugula ezinbesteko zerbitzu bat daukagula udaletxe honetan. Ez ezinbesteko zerbitzua gure borondatez atera delako, baizik Eusko Jaurlaritzako aipatu den zorroaren legea edo gizarte zerbitzuen zorroaren legeak behartzen gaituelako udal kompetentziako zerbitzu bat da eta udal guztiak behartuta gaude zerbitzu hau eskaintzera. Eta jakin badakigu egiten den lan handia dela. Eta jakin badakigu laguntza hau oso esker onekoa dutela zerbitzua jasotzen dutenen aldetik. Baina ere jakin badakigu, eta ez da guk esaten dugulako, baizik duela gutxi aurkeztutako 75 urtetik gora eta bakarrik bizi direnen txosten edo ikerketa txosten horretan esaten zuelako zerbitzu hau indartzearen beharra sentitzen dutela erabiltzaileek. Eta indartzeko beharra izango du noski. Baina hemen ere jakina da eta gaur ekartzen den proposamena da zerbitzu hau azpi kontratatuta dagoela udalaren aldetik. Zerbitzu honen kudeaketa azpi kontratatuta dago eta beraz langileek beste kanpoko enpresa batentzat egiten dute lan zerbitzu hau emateko. Eta ahotsanitz udal taldea ez da eroso sentitzen egoera honetan. Uste dugu udal zerbitzua, udal kompetentziakoa eta udal zerbitzu, eta hain garrantzizkoa den udal zerbitzu bat balioan jartzeko udal langilego taldez osatuta eman behar dugula zerbitzu hau. Gure ardura delako eta ezin ditugulako azpi kontratatu gure ardurak. Langileen hobe beharrez, erabiltzaileen hobe beharrez, ardura politikoagatik 11 dira arrazoiak, guk mahai gainean jartzen ditugunak, azpi kontratazio ereduarekin behintzat ezinbesteko eta estrukturalak diren zerbitzuak eskaintzerako garaian, azpi kontratazioarekin amaitzeko. Uste dugu askoz ere egokiagoa dela zuzenean kudeatzea egoera hauek, eta gaur ez da pleguen onarpen bat ekartzen, baizik eta ja esleituta dagoen kontratu baten luzapena da ekartzen dena, ez dugu begi honez ikusten, gustatuko litzaiguke denbora ematea
eta iraian amaitzen denez kontratua hausnarketarako, eztabaidarako gai izatea, baina hemen bozkatzera ekartzen den proposamena da. Baditugu hemendikan irailera arte bai guk eta bai ondorengo etorriko den udalbatzak egin beharreko saioak, baina gaur hemen onartzera ekartzen denez, guk ezin dugu aldeko bozka eman, azpikontratazioaren ereduarekin ez bai gaude ados. Zerbitzuarekin bai, zerbitzua mantendu, ez indartu egin behar den zerbitzu bat dela uste dugu, eta horretarako udal langilego talde propioz osatutako langileak behar ditugu zerbitzu hau emateko, gure iritzia. Eskerrik asko. Bai, beste interbentziorik. Bai, Xabier. Eskerrik asko, Txomin, txaldeon. Egorrek esan dako arkin ados, azkenean egia da udaletxetik bertatik kudeatzen diren gauza beti ere gertuagokoa direla, beti ere moldatzen direla, beti ere aldaketarako aukerak ematen ditula erresago, baina egia da erabiltzaileen partetik eta langileen partetik ere egon gara jendearekin eta ez dagoela kexari gustora daudela. Baina bai ohar txiki bat, 2024an plegua berriz atera beharko da, negoziatu beharko dira aldaketak dauden edo ez, orduan nik bai eskatuko nuke lehen astea langileekin hitz egiten ea baduten aldaketarako proposamenik edo gustura dauden edo ez, batez ere ez gertatzeko bestetan gertatu dena, pleguaren erdi batean aldaketak egiteko beharrak eduki edo ez, edo negoziaketa gora bera, orduan eskatuko nuke eta ez dudarik horrela egingo duzuela, hori, lehen langileekin hitz egin eta 2024ko plegu berriak lasai egiteko aukera edukitzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Datorren korporazio berriari helaraziko diogu. Hemen gaurkoan duguna da, aipatu dugun bezala, kontratuaren luzatzeko proposamena bozkatzea. Beraz, proposamenaren alde, kontra, abstentzioak, onartu. Bosgarren gaia, Ogasun Konduta Ondare Batzordetik dator, kredito gehigarrien aldaketa onartzeko proposamena. Eta alde horretatik, metodologia aldetik adostu dugun prozedura gogorarazi nahi dut. Nolabait esateko, bestetan bezala, 3 atal izango ditugu, puntu hau lantzeko. Lehenengo aurkezpenak, 2. interbentzioak eta 3. bozketak. Aurkezpenak egiten ditugunean, hitz hartuko duen bozeramaile bakoitzak 10 minutuko epea izango du bere proposamena aurkezteko, eta ordena izango da batzordean onartutako irizpen proposamena aurkeztea, 2. Abotsanitz udaltaldeak egindako proposamena aurkeztea, PS udaltaldeak egindako proposamena aurkeztea eta EH Bildu udaltaldeak egindako proposamena aurkeztea. Aurkezpenen ondotik, aipatu duen bezala, interbentzioetarako tartea izango dugu, 5 minutu, EH Bildu, PSE, Abotsanitz eta Udal Gobernua. Eta bozketak, honako ordena honetan. Abotsanitzen proposamena, irizpen proposamenen onartutako
partidak izan ezik. PSRena, irizpen proposamenean onartutakoak izan ezik. Bildurena berdin, eta azkenik batzordean onartutako irizpen proposamena. Orduan, atzo horrela adostu genuen, badakigu ez dugula kronometroa jartzen denborak mugatzeko, minon, eskatuko nuke aldela denon alegina aipatu genuen eta bai prozedura eta bai denbora horietan ibiltzeko. Beraz, lehenengo batzordean onartutako irizpen proposamena aurkeztia eskatuko diot Maria Serranori. Bueno, urteak daramagunak udaletxean badakigu kredito likidazio dekretua egin eta gero aukera daukagula lehenengo kredito txertaketa hau edo moldaketa hau egiteko. Eta batzordean aurkeztu genuen bezala, gobernu taldeak eta gero hainbat taldek egindako ekarpenekin diktamena edo proposamena ekartzen dugu gaurko udalbatzan onartzeko. Behin eta berriz azaldu dugu urte bukaeran prestatzen dugun aurrekontu hori orekatuta egon behar duela, ingreso eta gastuen artean, eta guk aurre ikusten ditugun eta aurrera eraman nahi ditugun proiektu askotarako edo inbertsio askotarako ez dagoela aukera hasieran, horregatik kreditu aldaketa honetarako ekartzen ditugu. 12 milioi euroko proposamena prestatu genuen, esan bezala beste alderdiek proposatutako hainbat ekarpenekin ekarri dugu gaurko proposamena, eta pixka bat zehaztu nahi dute egiten dugun proposamenaren datu garrantzitsuenak. Herritarrei begira edo arlo soziala kontutan hartuta, ia 2 milioi erdiko proposamena ekartzen dugu, gizarte zerbitzuetan 400.000 euroko partidarekin, hezkuntzan, gazterian, kulturan ia 1 milioi euroko partidarekin, tokiko ekonomian 500.000 euroko partidak proposatzen ditugu, bai Hondarribia 2an eta merkataritza dinamizatzeko partidekin. Administrazioan ere gastuak 1 milioi euro erdikoak izango dira, eta herriko azpiegiturak hobetzeko 7 milioi euroko proposamena egiten dugu. Bai hirigintzan eta baita ere obra eta zerbitzuetan ia 2 milioi euro bide publikoak mantentzeko eta hainbat ekarpen edo hobekuntza egiteko hainbat arlotan. Eta hiritarren segurtasuna hobetzeko eta bermatzeko ia 1 milioi euroko proposamena ekartzen dugu. Beste, zehaztapen maila batean, adibidez kulturan, kirolak, jaietan, gazterian, 1 milioi euroko proposamenak ekartzen ditugu, jaiak antolatzeko adibidez, eta merkataritza dinamizatzeko kanpainak egiteko. Baita ere noski, udaletxeko langileen soldaten igoera onartzeko ere bai partida bat proposatzen dugu, eta esan bezala, adibidez esatarka eta bitari ikastetxeetan normalean udaran egiten diren konpoketa eta inbertsioak egiteko, edo hainbat auzoetako kirolguneak mantentzeko eta hobetzeko partida 1 milioi erdiko kopurua proposatzen dugu. Aurrekontu honetan, urtean zehar eragile sozialekin, elkarteekin daukagun harremanak kontutan hartuta eta beraien ekarpenak kontutan hartzen ditugu, eta parte hartze hori beste diru laguntza batzuetan gauzatu egiten da, adibidez pilota eskolak materiala erosteko, HS2 surf eskolak bikingo egun antolatzeko eta furgoneta bat erosteko ere bai, musika eskola urteko diru laguntza osatu eta adibidez piano berri bat erosteko, Aste Santuko kofradiak hainbat konponketak egiteko, amua jaialdia antolatzeko, urtez urte geroz eta esperientzia hobeagoa suposatzen duena, Mugiri elkarteak herri olimpiadak antolatzeko kopuru handiagoa behar du eta kopuru hori handitzea proposatu dugu. Zentzu honetan ere, Silozibe elkarteak 30 urte beteko ditu eta beraien proposamena izan da jaialdi berezi bat antolatzea eta hori ere diruz laguntzea proposatzen dugu gure
proposamen honetan, arkatu errepikatzea, eta itxaskari baita edo klub nautikoak eta arraun elkarteak ontzi berriak erosteko ere proposamena txertatu dugu honetan. Ezin ditugu ahaztu ere, udalak herrian zehar, udalerrian egingo dituen hainbat inbertsio ikusten direla proposamen honetan, gizarte zerbitzuak muiatera eramateko obra garrantzitsua izango da, ia 1.000.000 euroko aurrekontua beharko du eta denok ados gaude uste dut oso aukera positiboa eta ona izango dela guztiantzat gehien bat irisgarritasunari begira. Santiago kalea berritartzeko proposamena ere ekarri dugu, 1.000.000 kopurua proposatzen da, behin proiektua bukatuta, presako parkea estaltzea, aurreko urteko aurrekontu parte hartzailetik atera zen proiektua, ia 1.000.000 proposamena beharko du hori gauzatzeko, zubia harrera zerbitzurako partida ere sartuta dago, Muiateko zubia berritzeko proiektua ere bai, bide publikotan lehen esan bezala inbertsioak egiteko, aurparketan lurra berritzeko, udaletxeko obrak bukatu, Zuloaga etxean konponketak egiten beharrekoak dira teilatuan eta horiek ekartzen ditugu, ingurumenari begira eguzki plakak jartzeko obra egitea beharrezkoa ikusten da eta mugikortasunaren alor horretan Gibaralarren markesina berria jartzeko ere proposamena egin dugu. Argi daukagu, astu zait barkatu, Mendelu ere lehen hitz egin den bezala eta azkeneko hilabetetan elkarrekin lanean ari garen horretan 80.000 euro proposatzen direla opengela Mendeluko mai horretan azaldu zen bezala. Eta bukatzeko pentsatzen dugu proiektu guztiak interesgarriak direla, konstiente izan bargara ere bai 6 hilabete izango ditugula gauzatzeko, ez dakigu momentu honetan zein izango den datorren hauteskundetik ateratzen den emaitza, baina uste dugu erantzunkizunez jokatzea zela garrantzitsua eta iristen den ekipo berriak izan dezala aukera bigarren urteko semestre horretan proiektuak aurrera ateratzeko eta baditugun konpromiso horiek betetzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maria. Bai, Igor. Bai, mila esker. Lehenengo prozedurari buruzkoa ere, nik ere, agotxan ditu taldeak kreditu aldaketarako proposamena e-mail bitartez jaso zuen kontu hartzailetzatik. Udal gobernu taldearen aldetik inolako deirik ez dugu jaso, ez alkatearen, ez gobernu taldeko beste kideen aldetik ere, gai honi buruz hitz egiteko. Hau da EAJak udal honetan egiten duen elkarlankidetzako eredua. Txomin, beste behin erakutsi duzu inorekin hitz egiteko prestutasunik ez duzula. EAJaren udal gobernu taldeak duen negoziaziorako eredua bakarrizketa da. Hondarribiko udalak 2023rako aurrekontua onartu zuen, 25 milioi eurokoa, urtea amaitu aurretik, eta martxoa amaitzera dijoan honetan 12,4 milioi euro handitzeko proposamena ekartzen da udalbatza honetara. Hau da, aurrekontu osoaren 150 handitzea da proposatzen dena. Aurrekontua. Baina zertarako balio da aurrekontu batek? Aurrekontua da udalbatzaren urteko jarduketa programaren zenbakizko irudia. Tokiko gobernuaren helburuak lortzeko baliabideak aditzera ematen dira. Aurrekontuaren bitartez. Horrez gain, baliabideak modu egokian administratzen direla kontrolatzeko tresna ere bada. Eta nola ez, gardentasun oinarria ere bete behar du. Herritarrek zer egin nahi den ulertzeko balio behar duen tresna ere bada. Beraz, aurrekontu batean jaso behar dire udalaren ohiko gastuak eta urtea hasi aurretik hori zehaztea
da egokiena, eta ez altxorkinaren gerakinetik finantzatzea aurrekontuaren adinako 150% kopuru bat. Zaildu egiten dituelako printzipiozko beste oinarri guztiak. Baina hala ere, horrela izan da ere, lan egin dugu. Eta gure lanketaren ondorioz, zenbait gabezia topatu ditugu, eta gabezia horiek estaltzeko 35 proposamen egin ditugu, 6 multzotan banatuta. Alde batetik etxe bizitza, pertsonak eta elkarteak, ingurumena, mugikortasuna, ekipamenduak eta euskarari dagokionean. Proposamenaren zenbateko osoa 7 milioi euro eta pikokoa izan da, eta herriaren berritasunerako proiektuak dira batzuk, eta besteak aurrez udalbatza honek hartutako proiektuak behingoz burutzekoak dira, konpromisoak hartutakoak. Etxebizitzari dagokionean, babestutako etxeak egiteko ekarpen bat proposatu dugu, bai Damarrien babes ofizialeko etxeak egitekoa, eta baita proiektu bat egiteko Muliateko zuloa den horretan pertsona helduentzako etxeak egiteko. Etxebizitzak alokatzeko ere diru laguntza proposatu dugu, gobernu taldeari ahaztu egin zaiola uste genuen eta proposatu genuen, eta beste ekarpen bat etxebizitzak birgaitzeko. Egoera txarrean dauden etxebizitzak birgaitzeko diru laguntza proposatu dugu. Beste arlo batean, pertsonak eta elkarteei dagokionean, gizarte zerbitzuetarako itun soziala garatzeko konpromiso hartu genuen, baina horretarako baliabideak jarri behar dira, zahartze aktiboa bultzatzeko eta kasino zaharrean ere lanak eta jarduerak egiteko diru ekarpen bat proposatu dugu. Berdintasun politikei dagokienean, konpromiso hartu genuen martxoko hilabete honen hasieran, teknikari bat kontratatzeko eta guk jarduerak burutzeko ere proposamena jarri dugu mahai gainean. Kultura sustapenari dagokionean, kultura auzoetara eramateko proposamena jarri dugu mahai gainean, eta beste alde batetik, Mendelun egin bezala bere garaian mural bat herriko artista batekin elkarlanean egiteko proposamena jarri dugu. Eta kirolei dagokienean, kirolguneak berritzeko bai Amute eta Mendelukoak bereziki, baita Hondartzako bizikleta pista eraberritzeko eta skateparkean mantenulanak egiteko partidak proposatu ditugu. Ingurumen politikei dagokionean, eraikin publikoetan eguzki platkak jartzeko programa bat egiteko proposamena jarri dugu mahai gainean. Goiko errota eraikina birgaitzeko obrarako diru partida bat proposatu dugu. Hau ere aspaldiko konpromisoa badu udal honek, eta gero eta egoera txarragoan daukagu udal eraikin hori. Jaizkibel mendia zaintzeko ezinbestekoa deritzogu udal basozain bat kontratatzea, eta ibai eta itsasbazterretan hondakinak ez jausteko babes neurriak ere jartzeko proposamena ekarri dugu. Mugikortasunari dagokionean, oinezkoen atalean lehentasunezkoa bidasoa ibilbidea egokitzeko lanak egiteko proposamena ekarri dugu, lotxagarri dagota. Bizikleten aparkaleku estalia eta bidegorri sarea noiz osatzuko ote den partidaren bitartez egin beharko dugu. Garraio publikoari dagokionean, lehen hitz egiten egondu zarete debate batean eta hiri barruko autobus zerbitzuaren konpromisoa dauka udal honek, betegabekoa.
eta ibilgailua duten pertsonek aparkatzeko dituzten zailtasunei erantzuteko partida ere proposatu dugu. Bai, hiri barnean aparkaleku estalia, galdutako aparkalekuen berreskuratzeko hausnarketa bat behar dugu eta partidak behar ditugu. Hiritik kanporako aparkaleku bat ere beharrezkoa daukagu, disuasorioa izango dela, bereziki bisitarientzat, hainbeste jasotzen ditugun bisitarientzat, eta nola ez, autokarabanentzako aparkalekua ere aspaldi udalbatza honek onartutako proiektu hura burutzeko. Ekipamenduei dagokionean, ahaztu egin zaizue, naiz eta saldua izan ja Arrantzale auzoa bizi berritzeko diru partida jartzea. Pasaia kaleaz ere hitz egiten izan gara behin baina gehiagotan eta Pasaia kalea birgaitzeko proiekturako diru partida proposatu dugu. Udalbatza honetan ere hitz egiten aritu izan gara Arkoi auzoko saneamendua sistema orokorrera batzea, hori beraiekin dugun zor bat da, eta Aldezarrean parke berri bat irekitzeko proposamena ere jarri dugu mahai gainean. Eta euskarari dagokionean erabilera da kezkatzen gaituena eta erabilera sustatzeko ikerketak eta iharduerak proposatu ditugu partiden bitartez. Hauek dira 2023ko ekitaldi honetan proposatu ditugun ekarpenak eta onartu zaizkigunak 4 dira, baina 4 horiek PNUek erabaki ditu bere kabuz zeintzuk izan behar zuten gurekin elkarrizketarik izan gabe. Beno, ez dugu esango onartu dizkigutenak baliagarriak ez direnik, baina zalantza handia daukagu gauzatuko direnik. Eta gauzatzen mailaz ari garela, zer esan? Urteroko kontua. Gobernu talde hau ez da gauza izan aurreikusten duena burutzeko. Urteko jarduketa hauetan 160 besterik ez du betetzen. Urtea joan eta urtea etorri. Honek erakusten du PNU-eren gaitasun falta. Lehen ikusi dugun bezala, Txomin alkate denetik, 35 milioi euroko altxortegia izatetik, 62 milioi euroko altxortegia izatera pasa da Hondarribiko udala. Hau da, herritarren baliabideak herritarren gana iristeko ezgai izan zarete. Bukatzeko, herritarren parte hartze gabezia jarri nahi nuke mahai gainean. Honen inguruko autokritika bat egin beharko zenuketela iritzi dugu. Urtero aldarrikatu dugu aurrekontu parte hartzaile prozesuak burutzea. Eta gobernu taldetik jaso izan duguna da, ahotsan hitzek planteatutako eredua ez duzuela gustuko. Gaur da eguna, 2022ko egin zenuten parte hartze kakotxartean, kanpainaren ezbetetzeaz hitz egin behar duguna. Zuen hitzak izan ziren 2022 urtean burutu eta gauzatzeko esperantza zenutela parte hartze prozesu horren emaitzatik ateratzen Maria. Zuek esan zenuten, esan zenutena ez da bete. 2023 urteko aurrekontuaren aldaketan berriro mahai gainean jartzen da 2022ko herritarrek erabakitako proiektua egiteko partida. Kuriosoki, proiektu horren gauzatzeko, proiektu horien gauzatzerako ahotsan hitzek aurrekontuen debatean parte hartzerako aipatzen zuen diru ekarpen kopuru berbera jaso da. Biteri eskolako pareko parkea estaltzeko 500.000 euro jaso dira. Oroitzen zarete, proposatzen genuenean aurrekontuaren 2%, 500.000 euro, azaro amaieran egin genuen udalbatzan,
aipatzen genuen, justu kasualitatez kopuru berbera. PNV kontra bozkatu zuen ahotsan hitzen proposamena. Oinarrian, gure proposamenari arrazoi eman diozue. Naiz eta formetan ez duzuen asmatzen. Mila esker. Eskerrik asko Igor, orain PSeren proposamena. Noemi. Sí. Nuestra propuesta de modificación de créditos no es... Kreditoa aldatzeko gure proposamenarekin jarraipen bat ematen diegu 2023ko aurrekontuetako zuzenketetan aurkeztutakoari. 55 zuzenketa proposatzen genituen 4 milioi pasatxo ziren guztira, horietatik kamerak ezartzeko proposamena soileko hartu zen, 50.000 eurokoa zen. Horixe dakar, gehiengo absolutu batek. Gure proposamenak zerikusia zuen neurri sozialak hobetzarekin, energia efizientzia hobetzarekin, saltokientzat, ostalaritzarentzat, etxebizitzara sarbide bat izateko baliabideak eskaintzarekin, hirigintza azterlanak eta enplegurako partidak egitarekin industria arloko politikak aurrera eraman ahal izateko eta gure udalerriko mugikortasuna hobetzeko. Gure proposamenak oso soila ziren eta lagundu egiten zuten gure herriaren egunerokotasuna hobetzen. Proposatzen ditugu honako neurri hauek: hirigintza eta lanak Mendelu auzoko biziberritze integralerako plana, aurreproiektua eta opengela, 150.000 euro. Josu langileko atzaldeko handela edo espazioaren xehetasuneko azterlana egitea. Uren igoera gutxitzeko 18.950. Santa Engraziko zubiko baranda berria jartzea. Eta parkeetako bat, biterikoa estaltzea, aurreikusita da honen arabera. Eta honi buruz esan nahi genuen ea posible den laster zerbait jakitea. Presentando propuestas. Sare sozialetan ikusi gulako arkitektuek jada proposamenak egin dituztela. Jakin nahiko genuke hau dalak ere proposamenek egin gute duen. Hiri altzariak aldatzea eta argiak aldatzea Obispo plazan. Muliateko gizarte zerbitzuetarako lokala egokitzea. Kandido Sasetako lokala prestatzeko azerlana egitea. Auzokoek eta erretiratok erabiltzeko. Goikorrotako lehiaketa ateratzeko oinarriak eta lizitazioa prestatzea. Zuretako eskailera berririgintza prozesua aurrera ematea. Eta, ezin gara iseri ere egin. Arko lauzoko plan integrala, betikoa, espaloiak, argiak, mugikortasun eta irisgarritasunean, azerlanen jasotekoa oinarri hartuta, aparkaleku bat eraikitzeko aurre proiektua, hiriko autobus zerbitzua biak jartzea, igogailu jartzeko laguntzak, eta aztertzea, Solbesen igogailu bat jarri ahal izatea, Irun Hondarribia bidegorriaren lotura, ohiko etxebizitza alokatzeko beste laguntza batzuk osatzeko partida, alokairurako laguntza mantentzea, ere alokabideren barruan, eta gizarte larrialdietarako etxebizitza bat erostea, babes ofizialeko etxebizitzak lehentasunez erosteko eskubidea erabiliz. Familientzako laguntza, 50.000 euro, laguntza energetikoaren partida handitzea. Araudia kasuistika berrira egokituz. Eskola materialerako laguntza, hau ere beti eskatzen dugu. Familientzako laguntzak udalekuetarako. Berdintasuneko teknikari baten kontratazioa. Kasino zaharra, tabernaren kontratazioa. 1922-35 bitarteko aktak ustea. 1940ko udalaren dokumentazioa digitalizatzea. Oinateko artxiboan daudenak digitalizatzea. Lehioen arotzeria metaliko aldatzeko diru laguntzen partida. Hau energia efizientziaren arloan.
Galdarak aldatzeko diru laguntzen partida Renove planen barruan. Udalerriko irisgarritasunari buruzko azterlana. Udaleko energia komunitate bat abian jartzeko kontu saila. Kultura arloan liburuetako tiradera jartza hiriko hainbat tokitan. Ostalaritzan eta merkataritzan 100.000 euroko partida bat tiket bairentzat aurrekontuetatik desagertu baitzen. Eta beste partida bat saltokietako bono dendarako. Furgoneta bat HSB kluberako, kirul inklusiborako jarduerak egin ahal izateko, piktogramekin seinalizatzeko programa bat udal bulegu guztietan eta beste zerbitzu publikoetan jartzeko kaleetan, plazetan, parkeetan, semaforoetan autismoa duten pertsonei arreta emateko. Hori behin eta berriz eskatu izan dugu. Eta berriro gogorazi nahi dut proposamenetako batzuk onartu dituela udal gobernuak alokabiderena, baita ere udalerriko irisgarritasunaren azterlana egitea, kultura auzoetara eramateko proposamena, furgoneta bat eskuratzea, eta baita ere piktogramekin seinalizatzen. Eskerrik asko. Gracias a ti, Noemi. Eskerrik asko zuri, Noemi. Eskerrik asko, Txomin. Bueno, egu talde txikiena izaki, proposamen bakarra aurkeztu dugu. Ez dugulako ikusten aldaketarik egin behar ez denik, edo beto egin ez daitekenik, baina, oraingo jardunean ikasi dugu askotan onartzen zaizkigun programak eta onartzen diren proposamen horiek exekutatu egin behar direla, eta horrekin, kezkatuta izan gara beti, legaldi hasieran ere proposamen batzuk bota genituen, eta, askotan ibili gara exekutatu ezinik, eta orduan, iruditzen zitzaigun erantzunkizunez jokatzeko momentua zela, eta horregatik proposatu dugu Asturiagako erailketaren inguruan azterketa egiteko proposamena. Onartua izan da, eta, lizentzia hartuko dut, zeren egia da, onartu ez direnen azterketa egiteko momentua dela, zuen baimenarekin esplikatuko dut pixka bat nondik norakoak zeintzu diren. 2016an Eusko Jaurlaritzak egin zuen txosten bat, Euskal kasuan izandako bizitzeko eskubidearen aurkako urraketen argazkia, herriz herri izenekoa, bertan Hondarribian aipatzen zituen bi gazte, Jose Luis Mondragon eta Roque Mendez, 1974an, martxoaren 22an eraiak izan ziren Asturiaga hondartzan, eta ez zegoen berri nahikorik bertan azaltzen ziren biktima bezala onartzeko. Orduan, horiek horrela guke udaletxean 2020ko ekainaren 18an ekarri genuen mozio bat, bertan eskatzen genuen, txostenean jartzen zuen bezala, behar beste argitu ez ziren kasuak ez zirenez, bai Jaurlaritzari eta aipamena egitea, behar beste argitzea, ez? Eta, horrela adostu genuen, horrela onartu zuen udalbatzak, eta familiekin ere harremanetan egon ginen, eta gogoz hartu zuten. Orduan, horren ondoren, egia da ez dela azterketa gehiago egin, naiz eta bizikidetza batzordean gaia landu dugun, eta egia da luze zabal aztertzeko aukera auki dugun. Beti ere saiatu izan gara lor humanotik jorratzen gaia, eta egia da,
gerturaketa bate izan dugula, baina ez ginen adostera iritsi ondorio horik edo. Hala ere, egia da balio izan zuela ezagutzeko pixka bat nola dagoen gaia, gure artean errealitate hori jakin eta aurrera egiteko. Ikusi genuen, bazegoela familiarekin bat egiteko nahi bat eta gertutasun bat, eta horregatik otu zitzaigun azterketa hori egiteko diru programa bat jartzea, udaletxetik Hondarribian eraiak izan ziren bi gazte horien kasua ikertu dadin. Egin daitekena behintzat, ez? Badakigu askotan egia eta horrelako kontuak zaila direla aurkitzen, baina instituzioek erreparatzeko eta kasu honetan biktima horiek errekonozitzeko gertutasun hori erakusteko aukera ezin genuela pasatzen utzi, ez? Orduan, esaten zuenez, argitzeko beharra zegoela, horretarako egin dugu guk proposamena eta horrela onartzea izatea espero dugu, ja proposamenean txertatuta dago, beraz horixe. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Orduan orain aipatu dudan bezala, interbentzioen txanda izango da, eta bozeramale bakoitzak 5 minutu izango ditu, EH Bildu, PSA, Botxanitz, eta gero EJ, udal gobernuak. Beraz, zuena deitza, Xabier. Eskerrik asko, Txomin. Ez gara sartuko xe aztertzen kreditu aldaketan egin diren proposamenak. Askotan aipatzen dugu bautela kontinuismorako zera bat, kutsu bat, eta eraldaketa handiak egin daitezke. Noski ezin esan gabe utzi berdintasun sail eta teknikarirako ez dela behar besteko partidarik proposatu, eta horrela beste kasu askorekin, ez? Edukietan asko luzatu gintezke, baino uste dut, eta Igorrek lehen ere aipatu du, gu fokoa jarri nahiko genuke prozeduran. Azkenean egia da, ez dugula ikusi udal gobernuaren partetik beste urte batzuetan egon den bezala, proposamena aurkezteko nahia, beharra, hori faltan bota dugu. Gainera ikusi dugu nola biztanlegoari edo herriari aurkeztu izan zaiola udalbatza areto honetan egindako prentsaurrekoan, baina guk ez dugu aukerarik eduki gobernuaren partetik jakiteko aldaketak edo proposamenak zergatik egiten ziren, nola egiten ziren, eta guk hori faltan bota dugu. Egia da ondoren negoziatzeko borondatea badagoela, eta egia da hitz egiteko arazorik ez dagoela. Baina benetan faltan botatzen dugu horrelako proposamenak egiten direnean kontutan hartzea beste alderdiak, eta behintzat aurretik egiten den lanketa horretan kreditu aldaketan egiten diren proposamenak ulertzeko, esplikatzeko eta galdetu ahal izateko ronda bat, bi edo behar dinenak egiteko behar hori, ez? Hori faltan bota dugu, eta
gure partetik behintzat fokoa hor jarriko genuke. Hala ere egia da, esan dudan bezala, komunikatzeko ez dagoela arazorik eta aldaketak onartuta, guk abstentziora joko du. Eskerrik asko, Xavier. Orain, Noemi, Josu. Mikrofonoa. Bueno, lehen hau da azkenengo legislaturako azkenengoa, horrez azkenengoa, modificación de créditos planteatzen da. Dejamos atrás una legislatura en la que la... Legegintzaldi honetan, gobernuaren gehiengoak eduki dituen irizpideak oso inpositiboak izan dira, gure iritziz. Eta kredituen likidazioaz eta aldaketaz ari garenez, horretan jarriko dut arreta. 2022ko aurrekontuan 60 milioi euro baino gehiagoko gerakina zegoen. 7 milioi inguruko aurrekontua geratzen zen 2023ra begira, desberdintasunari dagokionez. 10.929.000. Eta 10 milioi geratzen ziren erabilgarri partidan. Hor sartzen dira 3,5 milioi horiek Santelmoko gazteluaren trukean ordaindutakoak. 12 milioi eta erdi geratzen dira gutxi gora bera gehipen honetan, eta espero dugu osorik gauzatuko dela 2023an zehar. Sozialisto partide batzuk aurkeztu ditugu, jarraipen bat dira, aurrekontuarenak, nolabait, eta edapen bat proposatu dugu, 36 partidarekin. Horietatik 5 onartu zaizkigu, da 50.000 euroren balioarekin. Eta deitoragarri iruditzen zaigu batzuk oso izaera soziala izan arren ez direla aintzat hartu. Eta beste hor sartzen dira hiriko autobusan martxan jartzea edo Hondarribitarrei etxe bizitzerako sarbidea bermatzeko diru sarrera batzuk proposatzea. Ez dago euro bakar bat ere lurzoru publikoa erosteko, eta ikusten dugu, beste Mendeluko birgaitzeari edo Irun Hondarribia bidegorriari egindako ekarpenetan, ez dela inoraz ere bermatzen aurrera emango direnik. Ikusiko dugu zer nolako bidea egiten duten. Ikusten dugu ez dela nahikoa, ikusten dugu aurrekontu hauek eta gehipen hauek ez dietela erantzuten Hondarribitarren arazoei. Jarraitzen dugu kutsu kontinuista horrekin, eta inbertsioi dagokienez ez dago benetako plan bat, ez dago bideragarritasunik, ez dago abstenitu egingo gara. Gobernu taldearen proposamenak ez di erantzuten arazoei, beste auzoen bizi berritzeari, etxe bizitzarako sarbideari, eta guztiok ikusten ditugu mugikortasun arazoei. Eskerrik asko, Josu. Orain zuen txanda da, Igor. Mila esker. Aurreko interbentzioaren zenbait gairi buruz arituko naiz berriro. Elkar lankidetza eta negoziazioa lehenengo gauza. Txomin, beste behin esan beharra dugu, hauteskunde aurrekontu aldaketa honetan, ez duzuela inolako lankidetzarik egin gainerako taldeekin. Negoziaziorako ere, gure iritzian, Xaderrek lehen aipatu duenarekin ez dugu bat egiten, izan ere negoziaziorako elkarrizketa behar da, eta kasu honetan ez da elkarrizketarik eman. Maitik altxa zineten batzordean eta bueltatu zinetenean zuek esan zen eguten zer onartzen zen eta zer ez. Adibide gisa jarriko du lankidetza egin izan bagenu batzorde horren aurretik, ez oso sarritan, baina aintzinean nozbait elkartu gara bilerak egiteko, eta ahaztu zaizkizuen zenbait proiektuk lekua izango lukete
gaur mahai gainean dugun proposamen honetan. Gure ustez, Arrantzale auzoa biziberritzeko obrak leku edukiko luke, eta Alderdi Sozialistak aurkeztu duen, naiz eta Mariak gobernu taldearen proposamena azaldu duenean, HSB taldearen furgoneta ahaztu egin zitzaizuela aipatu zenuten. Aurretik elkarlanketa hori egin izan bagenu, ziurrenik jasoa egongo zen eta elitzateke proposamen gehigarri bezala agertu beharko. Baina kasu honetan proposamen hori Alderdi Sozialistako kideek jarri dute mahai gainean. Eta gu ere kezkatuta gaude gauzatzearekin. Ze kreditu aldaketa honek lehengo urteetako bide berdinari jarraipena ematen dio. Hau da, 25 milioi euroko aurrekontu batetik, 37 milioi euro terdirako aurrekontu batetara pasatzen gara, baina ez gera gai 23 milioi euro besterik gastatzeko. Ez daude neurririk aurrekontuaren gauzatzea burutzeko. Eta nola burutu ahalko litzateke gauzatze hori ere? Gure iritziz lankidetzarekin. Ahotsan hitz, PSE edo EH Bilduk eginiko proposamenak gauzatuko direla ziurtatzeko sikiera utziko aldiguzute proposamena egin dugunoi kudeaketa hori burutzen. Guk argi daukagu gobernu taldean bagina utziko genuela. Tarteak utziko genituela proposamenak egiten dituztenei, beraien proposamenak gauzatzerako garaian kudeaketa horren ardura hartzeko. Eta azkenik parte hartzea. Parte hartze ireki eta kolektibo bat egiten ez den bitartean, aurrekontua errena izango dela iritzi diogu. Guk lehen etxiko genuke aurrekontu parte hartzaileak kopuru batean, izan ere, identifikatu beharra daukagu zeintzuk diren udaleko gastu finkoak, urtekoak, eta aurrekontuetan ez da hori erreflejatzen, gauzatze mailan baizik, eta aurrekontu errealak izaterako garaian, uste dugu antzekotasun gehiago eduki behar duela gauzatze mailarekin egiten diren aurrekontu proposamen hauekin baino. Beteko balitz, aurrekonputuan jasotako guztia beteko balitz, askoso beto egongo ginateke baigu, eta bereziki herria. Beraz, lehen aipatu dudan bezala, hauteskunde aurrekontu aldaketa denez, esperantza jarriko dugu, datorren gobernu taldeak, daukan erraminta gauzatzeko gaitasuna izango duela. Mila esker. Eskerrik asko Igor, orain Maria. Bueno, bukatzeko ja txanda, proposamen asko egin dira, eta proposamen asko, benetan oso interesgarriak dira, eta ezin dugu ez esan. Baina beste batzuk, nire ustez gutxienez, aspalditik alderdi bakoitzak martxan dituen marketing kanpainak sustatzeko erabiltzen da aukera, eta erabat zilegi da, noski, baina jendeari mezu zehatzak eman behar zaizkio, eta ezin da gure ustez herritarrei nahastu. Adibidez, esatea etxe bizitzaren publikoaren alde edo etxe bizitza sustatu nahi dezutela, Damarrin 800.000 euroko partida bat jarriz, hori jendeari engainatzea da. Ze gaur egun ezin da Damarrin aurten daukagun denborarekin Damarrin 800.000 euroko proiektu bat, aurten Damarrin ezin da 800.000 euroko proiektu bat martxan jarri, ezinezkoa da. Horrek suposatzen du jendeari, zuek, edo ez duzutela udalbarruko prozedura ezagutzen, edo ez dakit beste modu batean funtzionatuko dezutela. 4 milioi, 5, 6, ez zait inporta, hori ez da gauza. Gauza da, jendeari ezin zaiola esan, guk proposatzen ditugu 4 milioi etxe bizitza publikoa sustatzeko. Primeran,
Baina hori ezin da urten gauzatu. Zuek hor paper batean jarri ez dutena, hori ezin da urten gauzatu. Ezinezkoa da. Hori ezin da 6 hilabetetan gauzatu. Guk kopuruak ez ditugu jartzen altuntun, osea, etzaigu bururatzen jartzea, ez dakit, kopuru bat milioi eta milioi terdi Santiago kalea eraberritzeko. Ez dugu jartzen guri bururatzen zaigulako. Proiektu bat egiten da lehenengo. Enpresa batek, arkitektoek, ingenierioek, aztertu egiten dute, proiektu bat ekartzen dute udalera, eta proiektu horren arabera kopuru bat ateratzen da. Eta kopuru horren arabera obra lizitatu egiten da. Hori da gu jarraitzen dugun prozedura. Eta udaletxe eta erakunde guztietan jarraitzen den prozedura. Bapatean esatea, 6.000 euroekin parkin bat egiteko proiektua egingo dela, ze enpresak egingo du 6.000 euroekin proiektu bat. Eske horrelako mezuak zabeltza jendeari arriskutsua da. Arriskutsua da benetan. Eta esan dudan bezala, iruditzen zait, marketing kanpaina batzuek sustatzeko balio dula. Eta listo, gobernu taldeari ahaztu egin zaio etxe bizitza, ez barkatu. Gobernu taldea etxe bizitza publikoa sustatzeko eta egiteko plan orokorran zentratu behar dela badaki. Eta gure indar guztia eta foko guztia plan orokorrean jarri dugu. Bestela Hondarribin ezingo da etxe bizitza publiko gehiago egin, eta hortan jarri dugu arreta. Eta guk kreditu aldaketan hori proposatzeak ez du ezer ekarriko. Beraz, gure lanketa esfortzua eta ordu asko plan orokor berriaren izapidetzean jarri ditugu. Se habla también, barkatu, Arrantzale auzoa, atera da behin eta berriz. Arrantzale auzoko proiektua lanketan ari da, obra eta zerbitzutako zinegotzia Gonzalo, herritarrekin edo bizilagunekin egon da, elkarrekin lantzeko proiektu hori, beraiekin hausnartzeko zein izan behar duen proiektu horren garapena. Eta proiektua ekartzen dutenean eta jakiten degunean ze kopuru beharko degun obra hori gauzatzeko, orduan jarriko dugu aurrekontuetan kopuru hori, edo hemen dagoenak jarri beharko du. Baina ez bapatean, niri edo alkateari edo norbaiteri bururatzen zaio 2.000 euroko inbertsioa eta hala hor jartzen dugu, gauzak ez ditu horrela funtzionatzen. Parke estaltzearena kasualitatea izango da, beste 1.000 euro berdina, kopuru berdina izan dela, baina jarraitu den prozedura izan da proiektu bat kontratatzea eta proiektu horren bidez atera dena 5.000 euro izan dira, eta hori da gauzatzeko jarri den proposamena, baina ez horrela botatako kopuru bat. Y a la hora de proponer las diferentes acciones... Ekintza ezberdina proposatzerakoan oso ondo iruditzen zaigu elkarlanean lan egitea, baina iruditzen zait hori kredito aldaketatik haratago joan berdela. Lan egiteko beste modu bat ere badago, ez da nahiko esatea guk diru nahi dugu gauza hau egiteko. Bueno, hor oinarriak landu behar dira lehenik, beste eredu batzuk aztertu daitezke, gauzak egiteko beste modu bat ere badago. Ez da nahikoa, plenora etorri, udalbatzara etorri, edota prentxaur baten bidez, mezu hori trasladatzea. Iruditzen zaigu hori beste modu batera ere egin daiteke. Agian deno begiratu beharko genuke zen izan behar duen lankidetza eredua. Creo que lanzar mensajes sobre solucionar problemas... Bertako auzoa konpontzeko bidea eskaintzea kreditu aldaketa batekin, non, badakigun 6 hilabete beren barruan implementatu behar direla, bertan aurkezten diren proiektuak iruditzen zait ez dela oso zurruna, ez da oso zorrotza eta gaur egungo administrazioan ezinezkoa dela. Eskerrik asko guztiekeri, eta bain bozkatzeari ekingo diogu, aipatu diogun ordena jarraituz. Beraz, lehenengo, bozkatuko dugu abotxanitzen proposamena, irizpen proposamenean jaso ez diren partideen aldetik. Ez dut oso txukun esan, nire uste dut ulertzen dela, ez? Bai, beraz, aldeko botoak. Kontrako botoak. Ez da onartu. PSRena modu berian. Egindako proposamenetik irizpen proposamenean sartu ez diren partidei buruzko bozketa, aldeko botoak, kontrako botoak, eta egila da prozeduran EH Bildurena jarri jagenula, nola irizpen proposamenean jasota dagoen, ez dugu bozkatuko. Eta azkenik, Ogasun batzordean onartutako irizpen proposamenari buruzko bozketa
Aldeko botoak, kontrako botoak, abstentzioak, eskerrik asko, onartu, egin da. Barkatu. Piztuta itzali, azkenean. Nazi. 2001-2023 kredituen judiziozko kanpoko aitorpena onartzeko proposamena. Eta horretarako, txizun eri emango diot hitza. Bai, eskerrik asko. Espediente hau osatzen duten fakturei buruzko gastuak ez ziren prestazio eman zeneko ekitaldian izapidetu, hau da 2022an egindako zenbait lan, 2023an jaso dira faktura horiek. Orduan, espedientien agiri den bezala, beharrezko prozedura jarraitu esenez, egin dire lanak hori egiaztatu da, eta fakturak erregistratu ondoren, eta lanak egin direlatu da teknikariak egiaztatzen dute. Hau da, aurreko ekitaldi dagozkien aintzatetzi beharreko fakturak, 10 faktura ditugu, eta faktura horiek prestazioen kontratazioaren arduri izan duten teknikarien txostena dute, hau da, 10 faktura 5 teknikari desberdin egin dituzte txostenak, eta aipatu bezala horietan egiaztatzen da, kontratazio burutu egin dela, presioa, merkatuko presioan arabera dela, eta orduan 10 faktura horien kopurua 58.313 euro, 85 sentimokoa da. Eta lanak egin direnez eta teknikarien txostena hori egiaztatzen dutenez, ogasun batzordean proposatu genuen, udalpatzara ekartzea faktura horiek ordaintzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, bai, hitza hartu nahi da. Bai, Igor. Bai, azken urteetan, urtero ekartzen da puntu hau, antzeko puntu bat, kopuru ezberdinekin, udalbatza batetara, eta izena bera judizioz kanpoko kredituak onartzea deigarria egiten da, eta soilik aipatu nahiko nuke, txizunek esan bezala, faktura hauek onartuak izan direla, ez segokion ekitaldean, baizik urrengo ekitaldean, baina ahaztu zaio aipatzea ez direla onartu segokion prozeduraren bidez izapidetuta. Hau da, beharrez bezala hartutako obligazioak direla gaur hemen mahai gainean jartzen direnak. Hori da jasotzen duguna teknikari txostenaren ondorio bezala. Beraz, hori horrela eta urtea joan urtea etorri errepikatzen den gai bat izanik, naiz eta alkate jaunak bere garaian aipatu zuen bere nahia izango litzakela urrengo ekitaldietan horrelako punturik ekarri beharrez izatea, guk kontrako bozka emango diogu. Eskerrik asko, Igor. Besteen aldetik, uste dut alusioagatik hitzerdia. Ekintza planean jaso genuen 2022an, ez dugu lortu, eta 2023ko ekintza planean jaso dugu. Bueno, bozkatzeari ekingo diogu. Proposamena onartzearen alde, proposamena onartzearen kontra, abstentzioak, beraz, onartua. Udala batzordetik ekarriko ditugu gaurko azkeneko bi gaiak. Lehenbizikoa da, goragoko kategoria bateko lanpostu bati dagozkion eginkizunak bete izana aitortzari buruz. Eta orduan, hitza emango diot,
gai horren arduradunari. Juan Mari, iria dukitza. Bai, eskerrik asko Txomin. Bai, patu bezala hemen baditugu bai 7. eta 8. gaia pertsonal deitzen diogun gaiak eta goragoko kategoria bateko lanpostu bati dagokion eginkizuna bete izana aitortzeari buruz, eta orduan kasu honetan bai aipatu udal gobernuak zenbait lanari eta gobernuak pertsonal gaieri buruz helburu argi daukala, antolakuntza eta pertsonal arloan zerbitzu hobetzea dela, eta udalak eskaintzen dituen zerbitzuak hobetzea. Hau da, herritarrei zerbitzu hobeak ematea da helburu azken finean. Antolakuntza jakin badakigu denak etengabeko eguneratzea behar duela. Udalari eta herriari mesede egiten dio zerbitzuak hobetzea. Prozesu irekia eta etengabeko prozesua da. Eta antolakuntza prozesua duen garrantzia dena dakigu. Etengabeko prozesua da, 2022an lanpostu zerrenda egokitzeko 4 udalbatzetan egin genituen etengabeko lanean, eta aldaketa nagusia 2022ko abuztuaren udalbatzan onartu zen egonkortze prozesuetatik etorritako lan eskaintza jasotzen diren plazak sortu ziren, bai Gipuzkoako aldizkarian argitaratu ere berepean, eta guain prozesu desberdinak prestatzen ari gera. Legeak emandako aukera martxan jarri genuen eta estabilizazio prozesuan lanean gaude. Prozesua luzea izan da eta luzea izango da plaza bete arte, 2024ko abendua da epea, eta horrek esfuertzua handia suposatu digu. Eta jakin badakigu ere bai, badaudela langileak egonkortze prozesu hortan, langile, departamento desberdinetako langileak, bere eskaera dituztela, eta eskaera hauei aurre egiteko ere lanketa eta hausnarketa luzea egin da. Langileekin bilera, langile komiteakin ere, eta noski ere bai aipatu, bai gai, beste talde politikoakin ere. Egiturazko plantilla, hemen nahi duguna da, goragoko kategoria bateko lanpostu bati dagozkion eginkizuna bete izana, lanpostu zerrenda errepeten duguna ez da egokitu behar, zeren lanpostu horiek hor ditugu sartuta, eta gaur egun jakin errepeten 117 plaza daudela, eta programetan 36 langile ditugu momentu honetan, eta baita ere lanbideko fomentuan beste 5 langile kontratatu eta lanean daude. Momentu honetan 128 pertsona ditugu lanien udaletxean. Eta gorako kategoria bateko lanpostu bati dagozkion espedientian, aipatuko dugu, hemen txostenetan agertzen den bezala, hor ditugu alde batetikan 3 sail desberdin, brigada, eta brigadan baditugu zenbait lanpostu eta langileak, kasu honetan obratako arduraduna, baita ere lanpostua igeltzero taldeko ofiziala, igeltzero taldeko burua, ofizial elektrikaria, eta orduan egiten dena da proposatu espedientian agertzen den bezala, langile haueri urtetan egon dire bere lanpostua baino goi mailagoko lanak betetzen, eta proposatzen dena da, bai brigadan 4 langile haueri, Jesus Mari Anciz Arrolazabal, Pedro Eranzeta Murgilosa, Ignacio Berrotaran Darceles, eta Jose Ignacio Arroabarren Arrieta, aipatutako lanpostu horiek ordaintzia lan horiek egin dituztelako, hori egiaztatua delako. Eta baita ere, proposatzen da, gizarte zerbitzutan, Francisco Javier Ruiz de Azúa-Altuve arduradun lanak egiten egon dena arduradun karguan izendatu gabe egonda, kasu hontan ere berdin egitea. Teknikari lanetik arduradun
arduradun bezala izendatzea, eta baita ere udaltzaingoan, abuztuan jubilatu zen azpi ofiziala, kasu hontan lan hori egiten ari den udaltzain lehena, Jon Iñaki Bielba Leon horire egindako lan horiek rekonozitzea. Eta zentzu hortan, dagon eskatzen dena da goragoko kategoriako lanpostu bati dagozkion eginkizuna bete dituztela aitortzea, eta lanpostu hauek betetzen dituzten funtzionarioe aipatu ditugun bezala egindako lan horiek rekonozitzea, eta jasotako ordainsari osagarrien eta aintzatetxitakoen arteko aldeak ordaintzea, eta ordainketa hori legeak baimentzen dunez, 4 urte atzeraro eginezko, gehiageniko izaerarekin ordaintzea. Hau da, azkeneko 4 urteak ordaintzia, ebazpen hau ematen denetik, eginkizunak aitortzen zaizkien lanpostuak legezko prozeduraren bitartez bete arte. Eskerrik asko. Arkati atera denez, hitza zuena da hitza, bai. Bai, mi esker. Bueno, urduri ikusi zaitut azalpenetan eta ez zait harritzen. Antolakuntza eta etengabeko hobekuntza izan dire zure hasierako interbentzioan aipatu dituzun ezaugarriak, eta gaur hemen ekartzen den puntu honek justu kontrakoa dauka. Lanpostuen balorazioaren beharraz hitz egiten aritu gara pertsonal politiken inguruan edo pertsonal departamentuaren beharren inguruan aspalditik, eta hau da adibide nabarmen bat lanpostuen balorazio horik ez dagoela egina aurreko mende askeroztik. Eta hori nola ez antolakuntzaren gabezia nabarmen bat da. Baina etengabeko hobekuntza aipatzea eta 2013 geroztik lanpostu, beraiei zegokien lanpostua, baina kategoria altugoko lanpostuentzan zebiltzan langileen aintzateste bat ekartzea onera etengabekoa baldin bada hori, ez dakit, eskandalugarria da. Eskandalugarria. Badira gainera hainbat eta hainbat lanpostu eta udalbatza hauetan eta batzordetan hitz egiten aritu garenak, administrari laguntzaien kasuaz zenbat aldiz jardun gara, eta legealdi amaitzera dijoala ez da inolako urratsik egin. Badaude gizarte zerbitzuetako hainbat langileen kasuaz ere, duela ez hainbeste hitz egin genuen mozio baten bitartez udalbatza honetan, badaude subkontrata bitartez kontratutakoak eta udal langile bezala kontsideratuak dauden langileak ere mahai gainean izan ditugu gai hauetako batzuk. Eta gaur hemen modu individualean eta lanpostuetako batzuk beraien funtzioak bete izana onartzeko proposamena ekartzen da. Duela 10 urtetik, kasu bat salbu, udaltzain ofizial ordekoarena izan ezik, Txizunek aipatu duen bezala jubilazio baten ondorioz etortzen dena, 10 urte funtzioak betetzen. Eta gaur ekartzen zaiguna onartzera da rekonozitzea lan horiek burutu dituztela, baina azken 4 urteetako soldaten errekonozimendua besterik ez dela egiten. Eta udalak langile horiei esaldi ez hor
bestelako 6 urteak? Nork konpentsatuko edo nola konpentsatuko ditugu gainerako 6 urteak kobratuko ez dituenak? Eta honetan ondoraino jo behar dugu, noski. Nork hartu zuen erabakia langilego edo barkatu? Barkatu. Nork hartu zuen erabakia langile horiek zutena baina kategoria altuagoko lanetan jardutekoa? Nik uste dut hau langileagaren politikaren ondorio dela. Eta politika honek erreprobazio bat merezi duela. 10 urte beranduago ekartzen zaigu mahai gainera beste garai batean hartutako erabaki bat eta konpentsazio bat 4 urteetakoa eta aurreko 6 urteetakoa ze? Ahaztu. Ez da bidezkoa. Eta gainera gai hau zenbatetan hitz egin dugu modu kolektiboan jorratu behar dela, eta hemen maila individualean egiten da. Ulertzen dut, langileek beraien artean esadostasunak izango dituztela. Batzuei rekonozitzen zaie eta beste batzuei ez. Zein da egoera reala gaur egun? Ezagutzen dugu? Nik 8 urte daramatzat udal honetan. Ez nuen sekula entzun brigadako 4 langile bazeudenik beraien kategoriaz gaindiko lanetan zebiltzanak? Eta pertsonal batzordeko kidea naiz, eta ez da mahai gainean egon. Balen esan dudan bezala, espero dut legezkoa izatea eta idazkari jaunak egindako txostenan legezkotasun oniritzia ematen du. Ez banago oker eta hola esatea eskertuko nuke bestela, baina justua da noski. Justua da jasotzea dagozkien atzerapen guztiak. Bai, gaur hemen proposatzen diren langile hauek, baita beste udaleko langile asko ere. Baina lanpostuen balorazioa jorratzen ez den bitartean, iruditzen zait, agertuko direla kajoitik hainbat eta hainbat langileren baldintzak ez direla berezko kontratukoak. Eta noski arduradunak daude. Berriro errepikatuko dut eta pentsatzen dut ez zaidala erantzungo, baina nork hartu zuen erabakia funtzio horiek betetzekoa? Mila esker. Eskerrik asko Igor, beste taldeen aldetik. Bese? Markatu Isabel. Bai, bueno. Relación al... Goragoko kategoriako lankostu bati dagokionez. Yo creo que en última instancia, yo creo que se está haciendo... Nik uste dut esfortzu handia egiten ari dela udala, bertako plantilla egokitzeko eta bertan, bueno, 51 pertsona hoien lanpostuak egonkortzeko. Ulertzen dut, pertsona hauei kontratu finkoa egitea ezinbestekoa dela, baina momentu honetan departamentu ezberdinetan egokitu egin behar ditugu, beste egoera batzuk esate baterako, brigadako 4 pertsona hoiena, zerbitzu sozialetakoa, municipalen kasua, kulturaren kasua ere bai. Eta hemen badago bibliotekako beste kasu bat ere bai, hemen, bueno, ezberdina da, baina iruditzen zait lerro berean doala. Eta egia da, bidean, hainbat langile geratu direla etxe honetan, eta administrazioko laguntzailei dagokionez, esate baterako, edo eta beste lanpostu batzuetan, bai, iruditzen zaigu hor, lehenik eta behin ekin behar diogula egoera aztertzeari. Izan ere, udal batek ondo funtzionatzeko behar du bertan lan postu zerrenda bat, ondo egokitutakoa dena, bertako langileak motibatutako egotea, eta
bertako langileen funtzioak eta dirusariak bateratuta eta egokituta egotea. Eta gulertzen dugu hau trasladatzen den momentutikan hori ez dela horrela. Eta iruditzen zait egokitu eta doitu beharrekoa dela. Hala eta guztiz ere, bere garaian eta guk uda bibliotekako gaia aipatu zenean, bazirudien, pertsona bati bere diru sarrera edo soldataren ehunekoa egokituko zitzaiola, baina hori agertu zen, eskaera hori egintzen, eta nik batzorden ere esan nuen hori eskaera egintzen momentutik aurrera onartu beharreko zela, hori aztertzeko mai gainean geratu zen, eta hor guztien dut momentuz, baina hala eta guztiz ere esan behar dut. Bertako lanpostuen normalizazioan eta lanpostu hauek egiten duten funtziora egokitzari dagokienak eta ordutegiak eta bertako RPT-ak onartzeko prozedurak ezinbestekoak direla. Izan ere bestela, eta badakigu, bertako langileak gakoak direla, ezinbestekoak direla, etxe honek funtziona dezan. Bai, gu pozik gaude. Galtzen den borroka normala izatena bertan bera uzten dena. Eta borroka honi eutzi egin zaio eta azkenean egia da modu partzialean, baina udaleko langile batzue aitortu zaie urtetan egin izan dutena. Agian ez behar den adinean, baina behintzat urratz bada. Eraz, ikuspegi horretatik eskerrik asko. Horrengoan espero dugu urte gutxiago pasatzea lortzeko. Hala ere guk ez dugu gure aldeko goza emango hemen esandako arrazoiengatik partitu egiten dugu, baina iruditzen zaigu estimulagarria dela ikustea modu partzialean, modu apalean, baina gauzak hobetzen ari direla. Eta aitortu nahi dugu legealdi honetan langileen zerrendari dagokionez lan handia egin izan dela. Oraindik falta da, eta horrengo puntuan berriz ere gogoraziko diegu, falta da hemen berdintasun zaila eta berdintasun teknikaria. Horrengoan aprobetxatuko dute gogoratzeko eta segurunago insistentziaz eta borroka eginez egunen batean aitortua izango dela eta ez da izango gure garaipena, izango da guztien garaipena. Hau horrela baita, hau da hemen aitortzen den hobekuntza eta pixka Josuk egindako gogoaren aldetik, ez da bakarrik aitorpena eta langileen eskubideak direla, da modu bat dela zerbitzu hobea eta kalitate handiagokoa. Beraz, pozik gaude, gehiago nahi dugu eta abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, denakeri. Orduan, proposatzen den goragoko kategoria bateko lanpostuari dagozkion eginkizunak bete izana aitortzeko proposamenaren alde, kontra, abstentzioak, onartua. Barkatu, kanpotik barrenea sartu nahi zenean iruditu zait, bero ondila dagoela. Ajola dizue... Barkatu? Gutxinez, ate horiek, ati irekiko duzu favorez. Benetan, atera nahi zenean eta bueltan etorri, eta esaten, ja, bale. Bueno, azkeneko puntua dugu 2023ko plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda aldatzeari buruzko proposamena, eta beraz, gaiaren nolabaiteko jarraipena, aurreratu egin da aurreko puntua aipatuz, eta berriz horrelaxe, izan dugun moduan landuko dugu. Beraz, txizun, niri adukitza, posible balin bat? Bai, eskerrik asko Txomin, bai. Lehengo puntuan aipatu bezala, berriro diot udal gobernuak argi daukala antolakuntza eta pertsonal arloan zerbitzua hobetzea
dela eta udalak eskaintzen dituen zerbitzuak hobetzea, herritarri zerbitzu hobeak ematea da azken finean helburua. Eta aipatu, lehengo puntuan aipatu duten bezala, antolakuntza etengabeko eguneratzea behar du eta udalari eta herriari mesede egiten dio zerbitzuak hobetzea. Prozesu irekia eta etengabekoa. Kasu hontan, lehengo puntuan ikusi dut, jasotakoa jaso, eta gero bosketan ia lortu dugu aho batez, baina inork ez du kontran boskatu. Eta gu kasu hontan, ekartzen ditugu, bai, aurreko puntuan, RPT, deitzen dugu la plantilla organiko eta lanpostuen zerrenda, aldatze beharrik etzagon, zeren lanpostu horiek hor daude goi mailako lanpostu batzuek, eta kasu hontan, bai, ekartzen dire espedientian bi departamentuko langileen alde batetikan liburuzainak egindako eskaria kontutan eukita, sekan mailari, osagarri bat gehitzia, eskatzen zuen eguneko 19, borobildu dugu eguneko 20, normala iruditzen zaigu, noski osotasunien egin behar dela, baina osotasunien egiteko alde batetikan legiak muga batzuek esartzen zaizkigu. Guk, ni behintzat tokatu zait pertsonal tantolakuntzako zinegotzia izatea, oraindik hola naiz, agintaldi bukaiera arte, eta nik nire autokritika egiten dut, eta batzuek ezagutzen dezute, zenbait talde, ezagutzen dezute nire iritzia horreri buruz. Noski egunero autokritika egiten dutela, hori bakoitza beri egin beharko du. Eta kasu hontan, egindako eskaera hori, ontzat ematen dugu eskaera hori, eta proposatzen dena da, eskatu bezala, osagarri hori, eguneko 20ko osagarria baiezkoa bozkatzea, eta bigarrena dugu lanpostua kulturera gilea deitzen dena gaur egun hori osatzea hezkuntza gazteria eta prebentzio komunitarioko teknikaria deitzia. Jakin badakigu, laizter, hemen esaten den bezala, destino osagarria 17. maila eman, eta kultureragile plaza administrazio bereziko azpieskala tekniko eta erdi mailako teknikariaren klasea betetzen duen funtzionarioaren erretiroa gauzatu ondoren plaza amortizatzia gaurkoa eta gero plaza berria eta goian aipatutako guzia erdi mailako teknikari plaza bat sortzea administrazio orokorreko eskala, kudeaketa, azpieskala eta zaugarri horiek dituen lanpostu batean. Azken finean ja, liburuzaina eguneko 20 osagarri ematea proposatzen da, eta bestalde batetikan kulturera gilea deitzen dena hezkuntza gazteria eta prebentzio komunitarioko teknikaria bezala, maila hori aipatu den bezala igotzea. Eta kasu honetan proposatzen den bezala, ni prozesu irekia eta etengabekoa da, aurretikan aipatzen duzute, baina nik bigarren puntu hontarako neukan diskurso hau, eta gaurko pausuak haue dira, baina horrek ez du esan nahi urrengo pausuak ez gerela finkatzen ari. Eta datorren apirilako udalbatzarako iristeko asmotan gaude. Saiakera egiten ari gera. Eta pertsonalan gai ez dela erresa dena badakigu. Eta horregatik nahi dut. Bai eskerrak eman langile komiteari bileru ugari egiten ditugu, baita pertsonal arloko langilei, eskerrak eman egindako lanangatik eta egiten ari zereten lanangatik, pertsonal, idazkaritzare bai, eta etengabeko prozesu honetan gizarte zerbitzutako departamentuaren berrantolaketan gaude ere. Dena badakizute ez dela gai erresa. Asmo horretan gaude udalbatzarako, datorren udalbatzarako proposamena ekartzeko. Eta bestaldere bai, udal administrari laguntzaileekin zenbait bilera inditugu, baita komiteakin ere bai, gaia ez da lehenengo aldia ateratzen dena, eta beraiek bere garaia dela aldarrikatzen dute, hori
argi dago, nik inoren aldarrakapenaren ez dut ezer esango, baino ados gaude, zentzu hortan, eta guk saiatuko gera, konpromiso bat eskatu digute, eta guk konpromiso hori saiatuko gera, espediente hori martxan jartzen, espediente hori teknikoki ez da bat ere erresa, eta asmo politikoa argi daukagu. Hau da, administrari laguntzaileak administrari bihurtzeko prozesuan gaude eta lanketa martxan dago. Buru belarri lanian jarraituko dugu. Eta bai aipatu, lehengo puntuakin orain hitz egingo dezute, bai Josu eta bai Xabier eskerrak eman esandako hitzangatik, eta Igor, ez da bidezkoa asko aipatzen dezute, baina niri iruditzen zait ez dela bidezkoa urduritasuna azaldu duten aipatzea, erdi gaixorik egotea eta marrantarekin egotea, ez da urduritasuna adieraztea. Eskerrik asko. Bueno, orain hitzartzeak, bai Igor. Zure osasun egoeraren berri oraintxe jakin dut, aurrez nabari da komunikaziorako zailtasunak nola ditugun. Eta aipatu behar dut, aurreko puntuan, Txisunek esan bezala lotura bat egin duenez, aldeko bozka eman dugula, langileek merezi dutelako. Langileek merezi dute, ez egindako politikak. Lehen aipatu dudan bezala, egindako politikek ez dute merezi. Eta hemen aipatzen da, herritarren zerbitzuak hobetzeko duela helburua giza baliabideen kudeaketak, noski. Eta lanketa handia egin dela, baina lanketa ez da zuzena izan. Gaurkoa dugu adibide, aurreko puntua eta oraingo puntua. Txisunek lehen eman ditu zenbat langile daudenaren datu batzuk, eta aipatu beharra dugu, aldi baterakotasun tasak goia jo duela. Espero dut goia jo izana, baina errekorra 165-etik gorako aldi baterakotasun tasa daukagu. Lan asko egingo zen, baina lan hori ez da zuzena. Helburua genuen aldi baterakotasun tasa jaistea. Europar Batasunetik, zenbat aldiz hitz egin dugun gai honi buruz, behin eta berriro aditzera ematen dute 8%tik berako aldi baterakotasun tasaren beharraz, bete beharraz. Eta gu, Hondarribian, etengabeko gorunzkoan gaude. Behin eta berriro aipatu dugu, gustatuko litzaigukela inflexio puntua ikusiko bagenu, legealdi hontan ez da izango. 8 urte hauetan, Txomin alkateren 8 urte hauetan, langilego kontratazio prozedura ohiko bakar bat izan dugu. Eta errepikatuko dut, lanpostuen zerrendan lanpostua kutxak, aldi baterakotasuna 165ean, 10 urtez langileak beraien kontratua baina goragoko funtzioak betetzen. Orain hemen, lanpostuen zerrendan 2 aldaketa proposatzen zaizkigu, liburutegiko arduradunaren osagarri bat. Liburutegiko arduradunak eskatu zuen aia urte batzuk bada artxibategiko arduraduna jubilatu zela eta barne prozedura bat eskatu zuen, gustatuko litzaiokela lanpostu horretara trasladoa egitea eta barne prozedura bat eskatu zuen, ez da burutu. Eta gazteria teknikariarena berria izango da gaia. Lan asko egingo da, baina ez da lan zuzena.
Eta lan zuzena egiten ez denean, errekonozitu besterik ez dago. Merezi dutelako langileek bozkatuko dugu alde. Ez egin den politikagatik eta ez dara egin den formengatik, lehen aipatu dut, galera nabarmenak izan dituzte beraien urte hauetan Hondarribiko udalarentzat guretzat lanean aritu diren jardun hauetan, eta orain errekonozimentu bat egiten dugu, baina ordainketetan zati txiki bat besterik ezin dugu errekonozitu. Merezi dute, baina legeak ez du gehiagorako uzten. Eta gero, badaudela hainbat langile, beraien egoerak zuzentzen ez direnak. Petatxoka egiten da lan udaletxe honetan. Eta kudeaketak, politikaren kudeaketak arduradunak ditu. Eta ardurak eskatzea dagokigu. Ez da gustatuko, baina uste dugu hobekuntzarako, udalaren hobekuntzarako ezinbestekoa dela. Eta mai gainean jarri dugu lanpostuen balorazioa. Lanpostuen zerrenda errealitatearekin, hau da, eskaini nahi ditugun zerbitzuekin egokitzea. Hori, hainbat urteetan eskatu dugun gaia da. Urratsak eman dira. Baina langilegoaren egoera, hori politika baten ondorio da, eta lehen aipatu dudan bezala, ez da politika zuzena izan. Eta errekonozitu beharra dago, eta bestela, begiak itxi eta aurrera egin, baina gu behintzat uste dugu horrela ez dira konpontzen gauzak, eta horregatik arduraz errealitatearen gure irakurketa egiten dugu. Mila esker. Eskerrik asko Igor, beste hitzartzerik, bai, Josu? Bai, guk ere gai hortan alde bozkatuko dugu. Azken finean, gauzaz, aldaketa asko egin lezakegu aurrera, gauza berritu lezakegu, akatzak edo, jende askorentzat, askok oainikan bere lanpostuaren eskakizunak bihar ez dira bertetzen, hori beniotan dela, nik uste dut bide bat jarri dela. Kontuan hartu, komitearen posizioa ere aldezkoa izan zala, eta guk horre ere bere balorazio ematen dugu. Eta orduan, gure bozka alde izango da. Eskerrik asko Josu, Xavier? EH Bildu oposizio leiala eta exigentea da. Honekin, esan nahi duguna, legealdia amaitzea dago. Nola hasi ginen, zaldun borda eta pixka goratzen eta non gauden, nik uste ikusi dugu webunean alkatearen agintaldi planaren balorazioa 175 bete egin dela, eta agintaldi plana okerrez banago webunean buruz egin naiz, 21, hau da, 2 urte hauteskundeetan eta 2 urtetara argitaratu izan zen. Edo zein kasutan gaiari helduta gu oposizio leiala eta exigentea garenez sentitzen dut txixun, baina gure botoa ez da guztitzi irabazi. Arrazoiak ez dugula lortu oraindik teknikaria, berdintasun teknikaria eta berdintasun zaila oso oposi gaude, nik uste oposizioa eta hau guztiontzako doa sekulako lana egin dugula. Batzutan ez da atsegina izaten, eta guk zentzunez eta arduratsu jokatzen dugu gure oposizio izaera hori. Lehen esan dut eta orain berriz ezatu pozi gaude honekin. Lehen esan dut eta berriz esaten du, eskertzen dugu tokiko gobernuak egindako lana alderdi horretan, eta seguru gaude, luzatuko balitz 2 urte gehiago legealdia, lortuko genukela 2 urte amaitu baino lehenago, udal talde gobernu honekin, berdintasun zaila eta berdintasun teknikaria, seguru nago. Baina momentuz, sentitzen dut, guk abstentziora joko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Denok ondo dakigunez egutegi bat dugu, eta egutegi hori errespetatzea da, bete beharreko lehenengo gure eginkizuna. Egin den
proposamenari buruzko bozketarekin bukatuko dugu gaurko udalbatza. Beraz, egin den proposamenaren aldeko botoak, kontra, abstentzioak, eta beraz, horrela onartutzat emango dugu. Mila esker eta segituko dugu. Bukatu dugu gaurkoa.